Arartekoak egin beharko lukena zen jende horren eskubideak defendatxe argi eta garbi eta administrazioen aurrean planto egitea, ez? Beste aldetik abisatu edo, esan nahi diogu, Aburto jaunari da bigarren aldia dela, bata aurrekoa izan zen orain dela 3 urte ja, bera Foru Aldundiaren burua zegoenean, 6.200 gutuna bidali zuenean Bizkaiko Foru Aldundia eta orain 10.000 gutuna bidali dituenean, bigarren aldia da gure ustez prebarikatu egin duena. Badakigula beste 20.000 gutun dagoela zain 2013ko funtsari gabeko ordainketak horiek eskatzeko eta ez dituela bidali. Ordun, esan nahi dugula Aburto jaunari berriro ere bidaltzen egiten badute olako bidalketa bat, penal arloko, zigor arloko epaitegietara joko dugula prebarikazioaren salaketarekin. Guk uste dugu, benetan uste dugula prebarikatu egin duela, baina nahi duguna da bertan bera geratzea gutun hau eta berriro ere segitea hau.